Erregea segurtasunean jarri. Peoi asko mugitzeagatik erregea erasotua izan daiteke. Efeko peoia mugitzea arriskutsua izan daiteke. Efe lau. Beltzak eboz jolasten dute gambitu batean sartuz. Gambitua da peoi bat edo bi ematea abantaia baten truke. Hau izan daiteke, garapenean abantaia, erdigunearen kontrola edo piezen aktibitatearen gatik. Zuriak gambitoa onartzen dute peoia harrapatuz. Bigarren peoi bat ematen dute oraingoan beltzak. Eta zuriak hau onartzen dute. Alfilarekin peoia harrapatzen dute beltzak. Zuriak zelau jolasten dute eta ikusi erregearen diagonala irikita dagoela. Dama H4 xake eta peoia mugitzen danean babesteko beltzak alfila botatzen dute xake eginez. Peoiakin harrapatzen da alfila eta erreginak xake mate egiten dio. Pieza txikiak mugitu. Zaldiei eta alfilei pieza txikiak deitzen zaie. Gazteluei eta damari aldiz pieza nagusiak. Orokorrean pieza txikiak mugituko dira lehenbizi eta gero handiak. Ikus dezagun. Elau, ebost, zaldia F3, zaldia C6, alfila C4, alfila C5, D3, zaldia F6 eta endroke. Bi aldeak erdiko peoiak mugitu dituzte. Eta pieza txikiak garatu ere. Urrengo pausua endrokea da. Irikiera, ia guztietan aldeak endrokatzen dira. Erregea segurtasunera eramanez eta gaztelu bat garatuz. Errege G bat karratuan dagoenean, beltzak ezin dute F3, G3 edo H3 piezarik kokatu. Eta lehen, ahula zen F2 karratua, orain gazteluak defendatzen du. Gazteluak konektatzea. Behin zure pieza txikiak atera eta endrokea egin dezunean, urrengo pausua pieza handiak mugitzea izango da. Horrela, dama mugitu eta gazteluak konektatuko ditugu. Gazteluen helburua aurkarearen 7. lerroa izango da. Edo beltzen kasuan, 2. lerroa. Posizioan barneratuz peoiei erasotzeko. Ikus dezagun. Elau, C5, zaldia F3, D6, D4, C bider D4, zaldia bider D4, zaldia F6, zaldia C3, G6, alfila E3, alfila G7, F4, endroke, dama D2, zaldia C6, alfila C4, alfila D7, endroke luzea, eta dama A5. Siziliar defentsan barneratu gara, hain zuzen ere, herensugearen variantean. Zuriak eta beltzak pieza txikiak atera dituzte. Baita, damak mugitu ere. Endrokea egin dute eta gazteluak elkar babesten dira. Konektatuta daude. Orain, bi jokalariak erasorako
prest daude. Alfilei eta zaldiei buruzko aholkuak. Bi alfil dituzunean eta urkariak hauetako bat edo biak aldatu dituenean zaldi bat edo biengatik alfil bikotea dezula esaten da. Alfil bikotea taulako karratu guztiak kontrolatu itzazkete. Eta hau abantaila izango da, naiz material aldetik berdintasuna izan. Salbuespena izango da, zaldia aurreratutako postu batean dagoenean. Hau da, alboko zutabeetan bere kokapenetik botako dituen peoirik ez daudenean. Aurreratutako eta erdiratutako postua oso boteretsua da ikusiko dugun moduan. Beltzak ezin dute debosteko zaldia peoiekin bota. Oso indartsua da. Eta hau aldatuta ere alfilarekin adibidez beste zaldiak hartuko luke honen postua. Beltzen alfila bere peoiekin ostopatuta dago. Eta honi alfiltxarra deitzen zaio. Ariketa, nola komunikatzen dira zurien eta beltzen gazteluak? Zein da alfilona eta alfiltxarra posizionetan? Zurien zaldiak nora maniobratu beharko lukete?